Eta hemen datoz, auto gidaririk ero eta ausartenak lasterketa zoroetan dena emateko prest. Munduko lasterkaririk zoroenaren titulua eskuratzeko leian. Autoak irtera marrara hurbiltzen ari dira. Lehenengo Peter Lerdenen turbolidoa. Urrengo Rufo Zarrast eta Zerra Hortz burrun bagenean. Ondoren Txatar tankea. Horra Hortzina Urritarren banda ere euren zaharkinean. Eta zoro eta irakaslea bere autoa aldagarrian. Eta una hemen Penelope Xarma, neska maitagarria automobilen munduko lilura. Urrengo Agapuru Anaia karrinmobilean, Ikaratarren beldurkupea eta atzetik Baroi Gorria. Ondoren, Arkansaskoa Lambike Arina, Luka eta Hartzotzanekin. Eta azkenik Maltzurkaria, gaizkile azpiloko zale birekin, Dika Torrante eta Baldar laguntzailea. Oraintxe bertan ere azpilanean dabiltzala dirudi. Eta horra ordenak abiatzeko prest! Egon, Dika Torrantek zutoin batean lotu ditu. Baina okerreko martxa sartu duantza. Eta badoaz, hasi dira, lasterketa zoroak! Eta hor ditugu berriz ere lasterkari zoroak. Denak emandadoaz, irabazteko asmoz nondik edo handik aurreratu nahian, leia estua da. Txinaurritarrek iesaldi martxa sartu dute. Baroi Gorria pumpakadoa estukarrakudan. Arkansasko Alambike Arinak erreakzio indarra darabil. Eta beldurkupeak dragoi martxa. Gaurkoa itzela izango da lagunok. Egon bizka batean. Stop! Lasterketa hau datorren astekoa data. Bai, orduan badut astia gainerako lehiakideak geldiagaztiko. Putza eta zaputza.